Aldaska kultur biltzarra zer da? Aldaska eman diogu izena gure adiskide taldeari. Postetan, kolpaturiko aritzarrien hamaiketan ere, aldaska bat sortzeko gai garelakoan. Biltzarra hitza maitatu izan dugu, jokatzeko filosofia erakusteko tenorian. Erran nahi baita, demokrazia eta algartasuna maite ditugula. Boterea ez handinakeriaz baztertuz, auzoan filosofiari fidel. Aldaska dugu beraz, Uruguaiko eskualdun talde bata, Montevideon sortia. Bere helburua eskuara eta eskual kultura zabaltzea duena. Eskuara eta eskual nortasuna dira gure iparra. Ta handik gure amesak eta xeteak eraikiko ditugu algarekin. Eskuaraz, eskualdunen mintzoa delako, gure aintzinekoen mintzoa hemendik ere atxiki eta zabaldu nahi ditugunak. Kaixo lagunak, ni Veronika naiz, lurnautzailea naiz. Gure aitona Mendiondon jaio zen, bere etxaren eritxabelarria da. Aldatzarekin egiazko eskaldunak bezala, hazten ari gara, gure aitonaren hizkuntza, ohiturak eta kulturarekin bidez. Agur, ondo pasa eta ongi etorri. Kaixo, ni Paulo naiz, diseinatzailea naiz, diseinatzaile grafiko naiz. Montevideon bizi naiz, Montevideon jaio nintzen ere bai. Euskara interesatzen dut, lehenengo bere aberatasun eta indarrarekin iraultzen du. Euskara frantsesa eta gazteleraren artean. Bigarrena, arbaso batzuk Euskal Herrikoak ziren. Eskualetxe eta talde anitz badira mundu zabalian. Hala ere, eskualtarsunari so egiten dutenak guti dirak. Jola izaki guk Jose Mendiageren filosofia jarraikitzea disposatu dugu eta. Eskualdun eta eskualtzale biltzar bat eraikitzen ari dira. Beraz, nola nahi dugu beraz hau dena landu? Ikasiz eta dakiguna zabalduz, jola eskuara ikasketen, nola musean, pilotan, ala kulturmintegitan. Mendi ibildetan eta familia ikerketetan. Beti eskuararen bidetik. Kaixo, Bixente naiz. Orain, erretiratua naiz eta zaharra izan arren ikaslea naiz berriro. Hizkuntzalaritza ikasten dut Montevideoko Humanidade fakultadean eta han, fakultadean, euskara ikasten hasi nintzen orain dela urte batzuk. Gero, beren remoto kursoak egin ditut eta espero dut beste kursoak batzuk hemen izan ditzagun. Nire lehenengo hitzak euskaraz ikasi nituen txikian izenean. Nire amaren arbasoak euskaldunak ziren eta nire osaba Pedrok zenbakiak eta hitz zikinak jakina irakatsi zikidan. Orain lagun batekin aldaska taldea osatzeko asmoarekin elkartu gara eta euskararen alde lan egitea eta hizkuntza zabaltzea ditugun gure helburuak. Kaixo, Bernardo naiz, Floresekoa naiz. Nire ustez, aldatska gure aitonen hastapenekin lotura da. Aldatsaren helburua kultura zabaltzea da. Gazta posible da. Bakarrik
borondatea eduki behar da. Kultura oso zabala da. Adibidez, kirola, jokoa, gastronomia, dantza, jakina. Eta, ororen gainetik, euskara. Euskal kultura mantentzea gero eta zailagoa. Gora geure kultura. Errainiko nortasunarekin bakarrik dugu beraz, hitzarmena, iparra galdu gabe. Eta horrela, izaki gurean eskuararen maitale guztiek dute lekua. Plazeraz, erraiten diegu hortaz, eskual anaiarrebei ongi etorri.